Kaixo, kaixo, nire izena Arani da eta gaurko klasean zenbaki arruntak zer diren ikasiko dugu. Prest al zaude? Goazen! Zenbaki arrunten barruan, 0 zenbakia dago. Zenbaki positiboak eta negatiboak ere. Orain dela urte asko, gauzak zenbatzeko sortuak izan ziren. Guk erabiltzen dugun zenbaki sistema hamartarra deitzen da. Eta zenbaki sistema horrek 10 zifra ditu. Argiago ikusteko, hemen daukazue zenbakien zuzen bat. Erdian, 0 zenbakia jartzen dugu. Eskuinaldean, zenbaki positiboak jarri behar dira. Eta ezkerreko aldean aldiz, negatiboak, bai? Geziak adierazten diguten moduan. Jarraian, zenbaki arrunten erabileraren adibide batzuk jarriko dizkizuet. Zenbatzeko erabiltzen ditugu. Tenperaturak adierazteko erabiltzen ditugu. Kasu honetan, negatibo horrek hotza dagoela esaten digu. Eta azkenengo adibidean, zenbaki positiboekin irabaziak eta negatiboekin galerak adierazten ditugu. Bideo honetan zenbaki arruntak zer diren ikasi dugu. Eta hurrengoan haiekin lan egingo dugu. Beraz, ez ahaztu harpidetzea eta like ematea. Ikusi arte, aio!